Ni Markel Uriarte naz, 27 urte ditut, eta gazte-gaztedatik nabil bizikletan, eta azkenengo urte hauetan enduroko modalidadean zentratu naiz, eta kabaiitoko erraukak itxea ere gustatzen jaten. 7 urte nituela, aitarekin joan nintzen udalara, trialeko karrera bat ikustera, eta bertan parte hartu nauen eta guztiz engantzatuta gelditu nintzen. Orduan, orduzkero, eginez trialean, mountainbikean, txirrendularitzan, bizikletako modalidade mordo baten, eta azkenengo 7 urte hauetan enduroa nago zentratuta. Enduroa da gehien gustatzen jatena, modalidade guztien arteko kombinazioa dalako. Nire kirol bizitako momenturik politen aukeratzea ez da erreza. Hainbat egon die, baina holan gogoratzekoetan asko gustatu jaten turmala eta gurrupilo bakarrean igo nauenean. Gero munduko errekorra gainditzea gurrupil bakarraren gainean politxa izen zen, Everestin lortzea kabaitan bebai. Eta hauntxe azkenengo emaitza lortu dutena Espainiako Enduroko Open irabaztea ilusio handi egin duzta. Orain dela urte batzu, kanpoan lehiatzen hasi nintzanean, kostatzen jaten, lasterketetan erderaz hitz egitea. Ez nagoen oso dituta, hemen gure hizkuntza euskara izan dalako eta egunerokotasunean euskara erabiltzutelako. Baina, ontsegia esan, lehiaketa gehiena kanpoan die, orduan gure komunikatzeko hizkuntza kanpoara ateratzean, kanpotarren artean gaztelania izaten da, eta euskalduna juntatzean euskaraz egin. Nik postasuna sentitzen dut, geure kirola kanpotarra izan arren euskara erabiltzeko aukera daukagunean.